Asteko Ulises programa aurkeztuko dizuegu. Bizkaiko golkoan zaborra nondik sartzen den eta zonalderik kaltetuenak zeintzuk diren ikusiko ditugu. Elikagaiak xahutzearen aurkako jardunaldia jorratuko dugu albistegian, Euskalduna Jauregian izan zen. Jarraian, Labegoxo okindegia ezagutuko dugu. Eusko labeleko ogiak egiten ditu. Label ospetsua lortzeko nola lan egiten duten ikusiko dugu beraz. Usurbilen amaituko dugu. Koldok 30 urte daramatza Lumagorri baserriko jaskoak ekoizten eta orain produktu berriak jarri dituzte merkatuan. Asti Europako punta-puntako zentro teknologiko bat da eta gizateriak aurrean dituen erronka handiekin konprometituta dago. Herritarren etorkizuna hobetzeko asmoz, irtenbide jasangarriak eta osasungarriak lantzen eta garatzen ditu. Astiren sailetako bat, itsas ikerketa da eta martxan egonda zentro teknologikoa sortu zenetik. Gaur egun, Astik 3 instalazio ditu, bata Pasaian, bestea Zamudioko Parke Teknologikoan eta azkena Sukarrietan. Sukarrietan, Maria Ullarrak azaldu digu zeintzuk diren ozeanoaren erronka nagusiak. Ozeanoek 5 erronka nagusi dituzte. Gehiegizko arrantza, klima aldaketa, espezie inbaditzaileak, kutsadura eta habitaten suntsipena. Sailean, arazo horiek ondo aztertzen saiatzen gara, konponbideak bilatze aldera. Ulises programa otsailaz geroztik dabil martxan, eta datozen urteetan zaborrak izango ditu aztergai, Bizkaiko golkoan nola sartzen diren eta zein puntutan pilatzen diren jakiteko. Itsasoko zaborren erronkari irtenbideak bilatzea da Ulises ekimen publiko pribatuaren helburua. Arazo globala da, itsaso guztiak kutsatuta baitaude, hasi Marianetako itsaso bitik Ozeano Artikoraino. Jakin nahi dugu zer gertatzen ari den Bizkaiko golkoan, zergatik aurkitzen dugun zaborra, nondik nora doan golkoaren barruan, eta non biltzen den gehien bat. Horrela, etorkizunean arazoa kudeatzeko aukera emango diguten neurriak hartu ahal izango ditugu. Ulises aurten jarri da martxan, baina duela 4 urte hasi zen zirriborratzen eta garatzen. Zaborren portaera monitorizatzeko eta ezagutzeko baliabiderik onenak aztertzen aritu dira ikerlariak. Mariak Ulisesen baliabide nagusiak aurkeztu dizkigu. Itsasontzi bat izango dugu, baina lehorretik gidatuko dugu. Oso sentsorizatuta dago, eta leku jakin batzuetan erabiliko dugu, zaborrak pilatzen diren eremuetan zer gertatzen den ulertzeko. Ontzi txikiak ere izango ditugu, GPS gailu bat eramango dute, eta Bizkaiko golkoko hainbat puntutan botako ditugu itsasora, nondik nora doazen ikusteko. Sentsorizatu gabeko zurezko ontziak ere erabiliko ditugu. Jakiteko zer norabide hartzen duten, eta zenbat denbora behar duten puntu batetik bestera joateko. Bestalde, lehorretik datozen zaborren jitoak aztertzeko buia batzuk jarriko ditugu, Zadorra, Deba eta Nerbioi ibaietan, itsasora iristeko zenbat denbora behar duten ikusteko. Bokaletan kamera biometrikoak ere jarriko ditugu, itsasora zenbat partikula flotagarri eta zenbat zabor ateratzen den jakiteko. Azkenik, buia batzuk izango ditugu itsaso zabalean, eta haien norabidea lehorretik jarraitu ahal izango dugu. Baliabiderik sinpleena zurezko ontzi txiki batzuk dira. Telefono zenbaki bat daukate, jendeak hondartzan aurkitzen dituenean dei dezan. Horri esker, Astik jakin ahal izango du nora eraman dituzten haizeek eta korronteek. Informazio gehien emango duen baliabidea tripulaziorik ez duen eta 6 metroko luzera duen itsasontzi bat da. Orioko branka lantegiak eraiki du Astiren enkarguz.
2015ean eratua, Brankak 10 lanpostu sortu eta 3 lan ildo ditu. Jon Aslak aurkeztuko dizkigunak. Branka 2015en sortutako base teknologikoko pyme bada eta 3 lan hildo dazkau. Aurrenengoa eta jaio gineanakin material kompositetan oinarritutako soluzio teknologikok, industria desberdinentzako, robotika industriala adibidez. Bigarrena, teknaliakin batea kodesarrollatutako teknologia bat zelula fotovoltaikok kompositen enkapsulatzeko, eta hirugarrena, robotika marina deitze deuna, eta hortan ite deuna da diseinatu, konstruitu eta operatu ere bai tripulatu gabeko ontziak. Ontzian, Brankaren 3 lan ildoak integratu dira eta oso erabilgarria izango da bai Ulises programarako, bai Aztiren beste itsas ikerketa batzuetarako. Ontziak sentsore ugari ditu, batzuk urazpian eta beste batzuk ur azalean. Eguzki energiaz eta argindarrez dabil. Hemen aurren dakauna da, justu aztintzako konstruitu berri deun USV bat, eta tripulatu gabeko untzi bat. Hontan bateratzen ditugu Brankan dazkaun 3 lan hildoak, konpositetako diseinua eta fabrikazioa, fotovoltaikako enkapsulatu teknologia, robotika marina deitze deuna. Eta hemen konkretuko ikusten nahi izatena da, 6 metroko untzi bat, sensorika pila batekin integratuta, urazpiko adibidez ekosonda zientifikok dazkana, korrientia neurtzeko ADCP sensorika integratuta dakana, eta gero atmosferako neurrik hartzeko ere pila bat sensore eta gailu dazkana. Tripulatu gabe dijoan untzi bat da, eta ite deuna da, remotuki gure zentrutatikan kontrolatu, monitorizatzen eta guztiz kontrola remotuki eramateko gaitasunakin. Bideokamerei esker, patroi batek zubitik ikusiko lukeen guztia ikus daiteke kontrolgelatik. Ikusten dugun irudia Brankako kameratik hartuta dago. Hemen ikusten nahi zeatena da, barku hundakaun kamera baten bitartez, nola ikusiko litzaken, oain bertan Brankako tailerren barrun sartuta gaude, baina itxasotikan nola remotuki kontrolatu dezakeun, ikuspegi panoramiko zua, barkuak dazkan kameran bitartez. Eta kamera hauetaz aparte, parte atmosferikoako dazkau, beste sensore pila bat, radarrak, sensore meteorologiko, komunikazio desberdinak eta sensorek danak remotuki gure zentrutikan monitorizatzeko gaitasunakin. Ontzi estankoa da, baina eskuz ere gidatu daiteke ontzitik bertatik. Barko behar da eraman remotamente edo baita ere lokalki, da dakau hemen komando bat, lokalea pasatze deuna, da hartze du kontrola bai propulsioa da bai estirina hemen bertan. Da aparte, dazkau pantaila diferentziak ikusteko, datu piluak interpretatzeko, eta hori izango zen pixka bere manejoa lokalki. Normalean, ontzia urrutiko kontrolgelatik kontrolatzen da. Bertan informazioa denbora errealean jasotzen duten hainbat monitore daude. Sentsore guztien informazioa ere jasotzen du. Hemen gaude operazio remotoko zentruan, hemen diken kontrolatzen da barko estripulatua, eta era berdinean kamera guztiekin visualizatzen da barkoan egongo ginean bezala, efektu inmersiboa lortuta, bertan egongo ginean bezala. Baita ere era berdinean dauden aparatu zientifikoek hartzituzten datuak ere ikusten eguten geha. Hemendik da barkoa eramateko kapitanatzeko lekua izango litzateke eta horatzean zientifikoek hartuko lituzketen datuak lantzen joteko. Laster, eskifaiarik gabeko ontzi hau itsasora aterako da. Sukarrietan berriro, herritarrek proiektuan inplikatzea zeinen garrantzitsua den azaldu digu Mariak. Hori delata,
herritarrak sentsibilizatzea da Ulisesen lehentasunetako bat. Erronka honi aurre egiteko, prebentzioa oso garrantzitsua da. Azken batean gure helburu nagusia da zaborrak kudeatu bakarrik ez izatea, eta horretarako prebentzioa da lehen urratsa. Zaborrak itsasora sartzea saiestu eta sartu badirak kudeatu. Bestalde, prebentzioan garrantzi handikoa da herritarrek proiektuan parte hartzea. Jendeak ondo ezagutu behar du arazo hau, errazago konprometitu dadin eta horrelakorik gerta ez dadin. Bizkaiko golkoan aurkitzen ditugun zaborren 75%, golkoaren inguruko herrialdeetatik iristen dira, harrigarria bada ere. Ezin dugu beste albo batera begiratu, ea nondik datozen zabor horiek. Batez ere hemen berton sortzen dira, eta ibaietatik eta estolderietatik iristen dira kostaldera, edo eta turismo guneak, jaiak eta horrelakoak gaizki kudeatzeagatik. Itsas garraio eta arrantza jardueren bidez ere amaitzen du zaborrak itsasoan. Proiektua amaitzen denean, nahikoa informazio izango duten neurri eraginkorrak hartzeko eta zaborrek gure itsasoan duten eragina ezabatzeko edo minimizatzeko. Proiektu finalizará en el 2027. Proiektua 2027an amaituko da, eta emaitzek gizartean oihartzun handia izatea espero dugu. Batez ere, oinarrizko prestakuntza jasotzen ari diren gaztetxoen artean, eta kostaldeko eta barnealdeko bizilagunen artean. Horrek murriztu egingo ditu hemendik itsasora iristen diren zabor kantitateak. Eta informazioari esker, zehatz-mehatz jakingo dugu zaborrak nondik noradoa zen, eta non pilatzen diren, etorkizunean garbiketak errazago antolatzeko. Aztiren ikerketa eremuak ugariak dira, baina itsasoen osasunarekin zerikusia duen guztiak gero eta indar handiagoa du. Ulises proiektua erronka horren adibide bat baino ez da. Martxoaren 22an, Euskadiko elikagaiak xahutzeari buruzko bigarren jardunaldia antolatu zuten Bilboko Euskalduna jauregian. Basque Green Dealekin eta Basque Country 2030 agendarekin bat eginik, Eusko Jaurlaritzako nekazaritza, arrantza eta elikagaien politikarako sailburuordetzak antolatu zuen jardunaldia. Elika Fundazioa berriz, koordinazioa arduratu zen. Elikagaiak xahutzea prebenitzeko, elikakateko sektoreak eta administrazio publikoek hartutako neurri nagusiak eman zituzten ezagutzera. Gaur aukera aukingo dugu, apurbete jakiteko legedi aspektuatatik eta normatiban aspektotik berrikuntza datozela, lege barri bat dator, eta horiek zera eragin aukingo daben bai administrazioetan, baita enpresetan, aukera aukingo dugu bebai urte honetan martxan jarri diren proiektua bebai jakinarazteko, eta baita entitate sozialak eta gizarte entitateak nola aspaldi dabiz, kudeatzen elikagaien soberakinak, beste helburu batzuk lortzeko askoz be sozialagoak. Horrez gain, hainbat sari ere eman zituzten. Euskal enpresek eta erakundeek elikagaiak alferrik galtzearen aurkako borrokan egindako lana agerian jartzeko. Labegoxo familia okindegi eta gozotegia da eta usurbilen du lantegia. Goizeko 5 jarduera frenetikoa da eta ordu horretarako luze jotzen duten zereginetako asko amaituta daude. Okindegi eta gozotegiko lanak amaiturik, prest dago dena banaketarekin hasteko. Labegoxok saltokiak baititu Usurbilen, Lasarten eta Zarautzen. Labegoxok duela 40 urte zabaldu zituen ateak eta gaur egun
Jose Manuel, Josune eta Luis Mari Nebaarrebek kudeatzen dute lantegiko bigarren belaunaldi gisa beste senide batzuekin batera. Labegoso guain dela 38-39 urte sortu zen, bigarrengo generazioa gea, eta obradoria Usurbilen dago. Gero, dazkau dendak Usurbilen, Lasarten eta Zarautzen. Eta gero, beste bezero batzuk, bai dendak eta bai hostelerintza. Labegoso 2019an sortu zenetik Euskalogia okindegiakeko partaide izan da. Egunero egiten dituzten ogiek Eusko Labelaren bereizgarria daukate. Beraz, ziurtaturik dago ez dutela gehigarririk erabili, ogiak poliki hartzitu direla eta Oreama eta Arabako garia erabiliz eginak direla. Euskalogia egiten duten okindegientzat tokiko produktu bikainak erabiltzea lehiakideetatik bereizteko modu bat da. Prozesua Oreamarekin hasten da. Urez eta kasu honetan Arabako irinez osatutako hartzigarri bat erabiltzen dute, hau da, garian bertan dauden legamiak baino ez dituzte erabiltzen. Makina honek egiten duna da, masa madre zarra, zati bat gorde, batetik besteako, eta erantzi zeltzaio ura eta irina, parte berdinetan, eta hori egiten duna da, aktibatu fermentoak eta urrungo eguneako preste egoteko. Eguneko Euskalogiak labean sartu aurretik, Mohamedek aizto txiki bat erabiliz ebakiak egiten ditu pieza bakoitzean eta amaitu ondoren labean sartzen ditu. Bien bitartean, Jose Manuel orea prestatzen hasi da. Ore horrekin egingo baitute hurrengo eguneko Euskalogia. Oreama, irina eta ura proportzio egokietan bota ditu oratzeko makinara. Masa egiteko behar du irina Euskalogia, masa madre, ura eta gatza, besterik ez. Amasatua gutxi gara bera 15 minutu inguru hortan, eta ja behin amasatutakoan kubetatan sartzen da. Euskalogiak labean erretzeko denbora igaro ondoren, labetik atera eta banatzen hasteko ordua da. Kontsumitzeko prest daude. Ordu erdiz egon dira 210 gradu zentigradutan. Eta dugu labetikan orain, gutxi gara bera 30 minutu, 215 gradutan. Handiak kaseroak edo detzienak 5 minutu gehiago, eta hori da pixkat prozesua hori da. Ogibarrak eta ogi biribilak aurreko eguneko orearekin egiten dira. Ogia poliki egitea funtsezkoa da Euskalogiaren kalitate aparta lortzeko. Masago atzo eginda dago, kubetatan gordetzen da. Behin, aurrena hemen eukitzen dugu ordu pare bat liegek ematen masari indar pixkatatzeko, eta gero bihar arte frigorifikoan sartzen da, 6 gradutan, humedadiakin, eta gaur atera dugun arte. Lan dugu barrak egin dugu kaserok ere bai, eta ordu baten fermentazioa diburuz, labian sartu dugu, eta hau atera. Hauen saltzen dugu gure dendatan, bai Usurbilen, bai Lasarten, bai Zarautzen, eta gero beste bezero batzuri, bere zinta bat jartzen zaio ogiai, eta horrekin saltzen dugu, Euskalogian izenakin. Jose Manuelek aurreko eguneko orea banatu du beste labealdi baterako.
Arabako garia erabiltzeaz gain, gako nagusietako bat ogiak poliki egitea da. Oan egiten nahi naiz, zatitu, hogei zati igualetan, berdinetan. Oain egiten nahi gehiena da, atzotik dagoen masa, zatitu indugu, eta oain beste bigarren fermentazio bat emango diogu, geho labian sartzeko ordu arte. Ordu bat, ordu tardi, hortxe, inguru hortan. Zarautzko Labegoxo saltokiak goizeko 7:00 irekitzen du. Ireki aurretik, Jose Manuelen emazteak Maripik ogi partida berriro jaso eta pixkanaka bereizgarriak jartzen hasi da ogi guztietan, ogien kalitate bikaina ziurtatzeko. Euskal ogia eskatzen duten bezeroak ugariak dira. Bertako irinakin egindako ogiak diala, Arabako irinakin egindakoak, ama horieri gabe eta, ama horiekin eta legamiri gabeko ogila diala, eta kalidadeko ogiak. Ondo saltzeia, bai, jendia guztua jateitu, badakitze ogi eskatzen, eta bai, ondo ateatzen ogi bada. Gero eta ogigile gehiagok egiten dute bat Euskal Ogia proiektuarekin. Gaur egun Eusko Labeleko ogiak okindegi askotan daude, ogibarrak, txapatak edota ogi biribilak. Kalitatezko ogiak dira, zorrotzeginak eta osasungarriak. Poliki-poliki egiten dira, Arabako nekazarien garia erabiliz. Ezin arrazoi gehiago argudiatu, erosketa poltsan Euskal Ogia sartzeko. Lumagorri baserriko oilasko ekoizleak biltzen dituen elkartea da. Baserritarrek eurek sortu zuten Lumagorri eta gaur egun ere eurak dira sozietatearen jabeak. Duela 30 urte sortu zen eta kontsumitzaileek asko estimatzen duten kalitatezko produktu bat homogeneizatzea lortu du. Hau da, oilaskoak ekoizteko modu tradizionala normalizatu du. Poliki hazten diren arrazako oilaskoak dira, aske hazitakoak eta harto zelikatuak. Prozedura osoan araudia zorrotz betetzen dela bermatzen dute Lumagorri etiketak eta Eusko Label zigiluak. Usurbilgo Lartzundieta baserrian, Koldok belarrondu ekologikoa, sagardotarako sagarrak eta baserriko oilaskoak ekoizten ditu. 1997an sartu zen Lumagorrin eta lehendakaria izateaz gain, Lumagorri familiako 24 bazkideetako bat da. 4.600 oilasko ditu 3 txabolotan banatuta eta jakina, etxola bakoitzaren ondoan dagozkion belardiak ditu. Lumagorriren araudiak dioenez, 2 metro karratu belardi behar dira oilasko bakoitzeko, baina baserritar gehienek aixe gainditzen dute araudi hori. Koldok 4 metro karratu baino gehiago ditu. Ateak goizeko 8:00 irekitzen dira eta oilaskoak libre atera daitezke egun osoan zehar. Hemen dieta osatzen dute. Belarditan 2 metroko derrigortasuna dugu Eusko Labelen barrun gaudenok, baina produktore gehienok bezala, zea hontan, baserri hontan 4 metro karratu daude, eta mekanizableeztan terreno guztik, oilaskota dedikatzen dugu, eta neikerrek aspaldin zigun zea batian, ikerketa batian, bere dietan eguneko 15 gutxinez kanpoan bilatzen dute, ez? Bai belarra eta bai xomorro, txitxare eta alako, ez? Eta, kanpoan ibiltziake pixka aragi gogortxegua, gorrixegua eta zehatzeu, baina, guretzako kalitate bereizgarri bada, ez?
Eguraldi ona egin arren, gaur oilaskoak ez dira belardira atera. Haien errutina hautsi duen zerbait nabaritu dute, eta Koldok esan digunez, normaltasuna itzultzen denean aterako dira berriro. Egun batekin iristen dira txitak etxaldera, eta lehen asteetan haien adinerako egokiak diren bero eta elikadura ekarpenak ematen zaizkie indartu eta belardira ateratzen hasten diren arte. 3 hilabetez oilaskoak aske ibiltzen dira eta hiltegian hil ondoren 15 egun gutxienez irauten duen utxaldi sanitario bat egiten da bai txaboletan, baita belardietan ere. Aurreneko 20 egunetan kalefazioakin da eukitzetxu, aldan eokina, gogoratu, ez dula be gurasoik ezautuko abere honek, eta aldan ondona bere egoera normal bat imitatzen saiatzea, ez? Hortik aurrea, 20. egunetik aurrea, eta egualdeiak baimentzen badu behintzat, atiak irikitzeia, eta hilabete terditik aurrea, irtera da egun guztin, ez? Egualdeian arabera, egualdetikan aizia baldin bado, egual ate gutxillo irikita, mendebaldetikan ebila baldin bado, ate gutxillo irikita. Baina, gure helburua da, ahalik eta denboa gehien kalian egotia, ez? Eta, hoxe, egun batetikan, 3 hilabete bitartean, 80-90 egun bitartean, azte deu, eta, gero ja, hiltegiratzea eta maietara. Lumagorriko kide izateak hainbat abantaila dakarzkie ekoizleei. Aholkularitza, albaitaritza kontrola eta merkaturatzea dira horietako batzuk. Lumagorri neotian bentajak, talde batien neotian bentajak, ez? Bai pentsu eosteko garaian, bai asesoramentu garaian, formazioan, beteran joa dakau Lumagorrin barrun, lote berdinean naiz eta ondo jun lotia, bere bizita rutina joa egitezuna, eta arazon baten aurrian, gure eskura da ona, ez? Bere 30. urteurrenarekin bat eginez, Lumagorrik irudi korporatiboa berritu du eta produktu erdilanduak jarri ditu merkatuan. Ikustezen bezala, oinarriko aserako formatotikan bai oilasko luzatu aditze jo naguk, bai hanka buru eta bai errota eta gibelakin, pixkat zabaltzen junginan, bai despiezia zatika, oilasko garbia labian sartzeko moun, eta hamburguesa baita, ez? Eta, azkenengo inkorporazioa gure gama honta izan duia, aurre erretako bai oilasko osoa, iztarrak eta egua ere bai. Eta, etorkizunean eta ja ateratzeko mugan dazkau, bai piperrakin eta plater prestatuak, edo arrazakin, edo laizte kaleratuko jugunak. Aldaketa guzti hauek, bai logo aldaketa, bai formato aldaketak, eta baita produkzioan ere pixkat aldaketa batzuk eta komodide batzuk ematiak, oinarrizko helburua da jende gaztea gure proiektua ekartzea, bai konsumitzaile bezala eta bai produktore bezala, ez? Eta jarraipen bat ematea, ez dakit beste 30 urtetan, baina behintzat luzaroko bizitza izan dezala Lumagorrik, ez? Artisau teknikekin ekoitzia, Lumagorriren eta Euskolabelen ikurrek produktu berezi baten jatortasuna eta kalitatea bermatzen dituzte.